beroena sentitzen dugu, hori atzegoen nabaritzen dira eta horpegiak eta ez dituzte zigortuko ez da ere ez, gainera grafikoa ez. Bueno, zera, dagokidanez, saiatuko naize jurista txapela jartzen eta nolabiteko, hainbeste gauza izan dira, saiatuko naize fundamentuzko zerbait esaten entzundako hainbat eta hainbat gauza bildu eta arilkatu nahian, bai. Oroar nik zera, eskerrak ematea jardunaldi bat hasten denean protokolokoa da eta edukazio honekoa orain bukaeran beste tono batekin eta beste sendotasun batekin benetan eskerrak hizlari guztiei entzundako guztiak entzunda. Bai, uste, oso anitza, oso aberasgarria izan da eta hemendik ateratzen dena gutxienez denek erakutsi dezue prestutasuna konpartitzeko materiala, beraz gutxienez konpartituko dugu materiala parte hartzaile guztien artean eta hortik aurrera bero gutxiago egiten duenean eta freskoago denean sortuko balira elkarlan bideak Urkoren ekaitzari nola buelta eman eta holako gauzak, orduan, zera, egoerak eta aukerak izanik, jardunaldiaren leloa, pixka bat nahi nun zerbait esan, zerbait azpimarratu egoerei buruz, entzundakoak entzunda eta baitare aukerei buruz, ezta? Orduan, entzundako hainbat gauza saiatu naiz arilkatzen esan bezala, igual hasteko, lehenengo konklusioa izango litzateke egoeraren inguruan beti ere euskara hizkuntza bat dela eta euskaldun komunitateak ez daukala aitorpenik. Ez dauka aitorpenik, euskal komunitateak aitorpen juridikorik ez dauka, aitorpen komunitate bezala, Euskal Herriak berak aitorpen juridikoa ez daukalako Maitek esaten zuena hasieran. Beraz, abiatzen gera, euskararen estatus juridikoa dela eta abiatzen gera ez aitortza horretik, komunitate bezala, euskaldun guztiak berez komunitate bat osatzen degunarren, eta hortik aurrera juridikoki zer, argi geratu da atomizazioa. Atomizazio itzela, estatus juridiko desberdinak, geografikoki, lurraldeak, zonifikazioa, sektorialki eta ezta? Ikusi dugu baita ere, bai Espainiar estatuko eta Frantziar estatuko konstituzioek zer dioten, lehenengo kasuan gaztelania egiteko bete beharra erabiltzeko eskubidea eta beste hizkuntza guztiei begirune eta babes berezia, ikusi dugu ere begirune eta babes berezi horiek oso lausoak direla jakiteko bete beharra horren aurrean, beraz gaztelaniaren supremazia juridikoa Espainiar estatu osoan nabarmena da eta nabarmena izango ez balitz ere auzitegi konstituzionala bereziki auzitegi konstituzionalak bereziki ideia hori azpimarratu du, gogor. Frantziako konstituzioko bigarren artikuluak dio errepublikako hizkuntza frantsesa dela eta gero 2008an egunen erreforman esaten da eskualdetako hizkuntzak Frantziako ondarearen parte direla, baina esaldi hori gero ezer gutxian islatu da kontatu digutenez. Sustapen eta babes neurriak egoteko aukera irekitzen du eta zertxo baita egin da, batez ere sustapen arloan, baina babes arloan ez da ikusi emaitzarik konstituzio aurre ikuspen honen ondorioz. Ofizialtasunaren auzia, kuriosoa iruditu zait, kuriosoa, esan nahi dut, uste erabat zentzuna dela eta ez dagoela kontrajarria, Nafarrotik Oskarrek zioen eskatzen zuen, aldarrikatzen zuen lehenengo urrats bezala koofizialtasuna. Pixka bat jartzeko gaztelaniaren pare edo gutxienez hurbiltzeko, ez? Maila zigotzeko euskara koofizialtasuna lehenengo urrats garrantzitsu bezala. Eta aldiz, urrats hori eman den EAen Euskal Autonomia Erkidegoan, Inigok esaten zigun koofizialtasunak ez da inondik inora nahikoa, ez dagoela benetako parekotasun bat, koofizialtasunak ez dela erreala, eta erabateko asimetria dagoela gaztelera eta euskararen artean biak koofizialak izan arren eta adibide bezala botatzen zenuen eskerrak inorrek ez duela planteatu Euskal Autonomia Erkidegoan bere seme-alabak A ereduan ikasteko eskubidea. Hainbat anekdota edo zoritxarrez anekdota zaratago doaztenak entzun ditugu ere, Lesakako liburutegi guardadurenak ez du euskara profilik, SOS Nafarroan ez dago euskaldun profilik, hau benetan ikaragarria da.
Uztaritzen euskeraz egiteko deliber hori atzera bota da Frantziar estatuan, eta egoeraren laburpen bezala, nik uste entzun dugula gehien bat azken aldian entzuten ari garen oldarraldiaren ideia, oldarraldia, involuzioa gainbera. Hainbat magistratuk, hemen entzun da, uste dute, iruditzen zaie euskararen alde egiten diren aurrera pauso guztiak erasoak direla. Erasoak gaztelerari. Eta gaztelaren defentsa argia eta sutsua ikusten ari da jurisprudentzian inoiz ikusi ez bezalakoa. Razionalitate juridiko berri bat zentzu horretan, euskararen aldeko edozein neurrik diskriminatzen ditu ez euskaldunak. Izan daiteke hemen, zuek bota dezuen ideagako bat, razionalitate juridiko berri hori euskararen aldeko edozein neurrik diskriminatzen ditu ez euskaldunak. Eta egoeraren marrazketarekin bukatzeko, bota digun irudi grafikoa urko izan da ekaitz perfektuarena, eskerrak zuk ere esan dezula nondik dagoen ekiditea amildegi hori, ez? Gogoeta bat. Bueno, banoa, aukera juridikoak eta ez juridikoak saiatu naiz desberdintzen. Aukera juridikoak, interesgarria iruditu zait, Joseba izan da bota duena, hizkuntza gutxituen Europako gutunak dio, ekintza positiboa eta ekintza positibo neurriak hizkuntza gutxituen alde ez direla izango diskriminatzaileak hizkuntza hedatuen entzat. Kuriosoa, hain adierazpen garbia eta hain ez erabilia edo kontrakoa ikusten ari gera behin eta berriro jurisprudentzian. Hala ere jarri dut aukera juridiko bezala. Josebak ere bota du, eskubide bada euskara ez ikastea? Gogorazi dit gure fakultateko emaite zuzenbide administratiboko irakasle batek defendatzen zuen 80. hamarkadan informatika ez erabiltzeko eskubidea. Defendatzen zuen ez, planteatzen zuen, nik ez dut erabili nahi, nik aldarrikatzen dut informatika ez erabiltzeko eskubidea. Gizon aditua benetan, botatzen zuen jakinda berak bazekiela erantzuna, ez dago eskubide hori. Orduan, hori utzi nahi nuez, lortuko bagenu zabaltzea ideia hori euskara ez ikastea ez dela eskubide bat, aurrerapen juridiko galanta izango litzatekela iruditzen zait. Estatus juridikoa oso garrantzitsua da, baina ez du erabat itotzen. Eta adibide batzuk entzun ditugu, iruditu zait ikaragarria Joanak bota duena, Frantziako Gorte Konstituzionalak, hori zuzenbidean erakusten diguten ultrapetitum eginez, demandan eskatu ez denari erantzuten diola. Oso ondo. Primeran, ederra benetan kasua, anekdotaz haratago doana. Beraz, esaten dudanean, zuzenbideak ez du erabat itotzen, argi dago epaileak ez dut erabat itotzen, zen nahi badute demandatik haratago doazte, eta baita ere ikusi ditugu herritaren aldetik, iparraldetik alde egin gabe, Sebastianek kontatu digunez, egunero legez kontrari da. Ez da, Sebastian, ze euskeraz ari zera, eta lan hizkuntza frantsesa dela dio legeak, beraz, egunero legez kontrari da, eta esan digunez oso gustora. Beraz, zuzenbideak ez du itotzen. Eta udal ordenantzak baita ere, esan digu Josebak, batzutan legea edo erregelamendua hierarkia gainditzen dutela, kontatu digu Iruñerriko udalek dituzten udal ordenantzak hizkuntza eskubideetan dirala zona euskaldunaren parekoak, ezta? Eta bukatzen dut. Aukerak hemen entzundakoak edo jaso dudan zertxo bait zuzenbideaz aparte, botala hemen galdera potolo bat, hizkuntza politikak legeari erantzun behar dio ala alderantziz, esan nahi dut. Estatus juridikoa alde batera utzita, aukera ez juridiko edo nahi bezue metajuridikoetara joan da, hizkuntza politikak legeari erantzun behar dio ala alderantziz. Segurazki alderantziz, ezta? Orduan, aipatu da, jauzi bat egin behar dela, maila sozial politikoan, itun politiko, itun sozial, estatus berria lortzeko, mai gainean jarri da, gai delikatu bat, baina mai gainean jarri beharrekoa, ze bestela faltako litzateke azterketan, eta izan da presioarena. Hemen aipatu da, epaileek lehen beldurra zutela, edo etzirela ausartzen, orain daramaten hildoa eramatera, eta uste hori konstatatu daitekela, aipatu da baita ere desobedientzia, horiek sartuko nituzke aukera ez juridikoen artean,
eta nila isilduko naiz, azken gogoeta batekin, esanez, eta baita entzun dut, Oskarrek gustatu zait bota ezun ideia, Oskar, aldekotasuna sustatu, nik usteet hemen gauden guztion, erronka polita hoize dela, aldekotasuna sustatu, kutsakorrak izan, Euskararen aldeko bizipen honetan, eta uegun behintzat horretan saiatzen gara pixka bat, ez da, ne? Baskerik asko nahi gizunean. Ezer gutxi gehitzeko Aitorri, mamitik erakunde mailan saiatuko naiz borobiltzen, pare bat minututan, Aitorrek oso ondo azaldu bezala, Aitorrek oso ondo, eta goizean argi bagenukan, orain argiago daukagulako, hizkuntza bat, herri bat bagarala, baina aitortzari gabekoa, argi geratu zaigu bai, Euskal hiztun ez direnen berdintasun eskubide urraketa horrek bestera doan sistema bat dugula, ero hizkuntza supremazista bestera bideratuta dagoena. Interpretazio aldaketak eta epaik auzitegietatik iristen diren interpretazio aldaketak ere urteetan nola mugitzen ari diren argiago geratu zaigu. Involuzioa aipatu da, atzera urrats hori, baina jauzi hori ez dakit nik hemen entzunakotik Europan aurkituko dugun, aukera berri hori Europan aurkituko dugun, estrategia komun bat irudikatuko dugun Euskal Herri osorako, bai hizkuntza eta hizkuntz politika modu bakarrean eta herri bezala defendatzeko, ero tokian tokitik, modu maila lokalean hasi behar garan, beti ere elkar ekintza horretatik eta ez ekimen pertsonaletik, baizik eta hortik aratago botere guneetara ere iristeko, hor periferian gaudelako, eta jauzi hori ez dela alternatiba, egin behar dugula, ez dakit baikortasunetik, ezkortasunetik, baina nik uste dut dinamikotasunetik bai, dinamikoa da dana, gizartea eta dinamikotasunetik bai, agian desobedientziatik ere bai, baina argi geratu zaiguna da, egun beti esaten dugu, beti ez dakit ez, baina jardunaldiak eta antolatzen ditugunean eta olako gai baten inguruan, jardunaldi ez dela orain amaitzen, ez? Hau izan dadila hasiera bat, ezta? Kezkak partekatu ditugu, hitz egin dugu, altuan esan ditugu, presenteago ditugu, eta joan gaitezen, ez? Aukera horien bila. Abaguneak, baldintzek eta gure tamainak usten dizkiguten aukera horrien bila, baina UEU izan daiteke, jardunaldi hau izan daiteke bukaera bat, eta beste horren baten hasiera bat, eta ia, pare bat, ezakit urte, ero antolatu dezakegun bebai, honi segida eman dio dezakeen jardunaldi bat. Uste dut Oskarrek aipatu duela komunitatearen garrantzia eta lurraldetasun ikuspegia, ez tokian tokiko eta lurralde, ez, nik uste dut egun hori guztiz betetzen dela, komunitatea aurkituko duzue, lurraldetasun ikuspegia ere, eta papelero rol aktibo horretarako prestutasuna azaltzen dugu gai honek oraindik baduelako rekorridua. Mila esker eta eskerrik asko.